Julian Gayarreren ibilbidea oinarri hartuta, 120 artista baino gehiago hartuko dute parte Gayarre desde Navarra para el Mundo kontzertuan. Iruñeko Orfeoia, Nafarroako Orkestra Sinfonikoa, Iruñeko Gazte Orkestra eta Jose Luis Sola tenorra elkartuko dira, Gayarreri erkidegoko ahots liriko nabarmenenari omenaldia egiteko. Dantzaren nazioarteko eguneko 29. gala Victoria Eugenia Antzokian ospatuko da. Dantzaren estilo aniztasuna oholtzaratuz. Gipuzkoako dantza profesionalen elkarteak antolatutako ekimenak, tokiko dantzari eta konpainien lana nabarmenduko du. Si quiere que me vaya, dígalo, por favor. Primero tome un poco de sorbete. Gigantea antzeslana, 1983ko udan kokatzen da. Roald Dahl idazlea, bere azken liburua argitaratzear dagoenean, berak idatzitako artikulu antisemita batek piztutako eskandaluak harrapatuta. Lan honek publikoki barkamena eskatu, edo bere jarrerari tinko eustearen dilema erakusten du. La pierna de cuajo, a la altura del centro. Egoak, Garbine Insausti eta Iñaki Salvadorren proposamen eszeniko musikala da. Lan honetan, egoek beste kultura, hizkuntza eta oroimenetara hurbiltzeko aukera simbolizatzen dute. Edith Piaf, Laboa eta beste hainbat abeslariren kantuak testu literarioekin elkarrizketan jartzen ditu. Maider Zapirainen biolontxeloak lagunduta. Bartzelonan sortutako seikote femeninoa da Maruja Limon. Flamenkoa, popa eta erritmo latinoak nahasten dituen kontzertua eskainiko du Irunen. Azken lan luzea 2025an argitaratu zuten. Te como la cara diskoa, festa giroa, eguneroko bizitza eta gai sozialak uztartzen dituen lana. Kulturplanik onenak EITB-ren eskutik.